Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, bi integrala esponentzialarekin egingo dugu. Bi integral hauek egingo ditugu gaur. Badirudi parekoak direla. Zatiketak dira, orduan zatiketa badauzkagu, lehenengo urratsa izan daiteke ea nepertarra den. Gogoratu beste bideo batean dagoen moduan, F' zati F badaukagu, nepertarra F izango da integrala. Orduan, funtzio honen deribatua badaukagu, nepertarra izango da. 3 deribatua da 0. Eber F'ren deribatua da eber F bider F'. Orduan, eber F daukagu. Ze falta zaigu? Bixaren deribatua. Bixaren deribatua bidenez txertatu aldugu bi, baina konpentsatu behar dugu erdi batekin. Orduan ja daukagu F' zati F. Zuzenean nepertarra F izango da. Ez ahaztu konpentsazioa erdi bat, eta izango da erdi bat, nepertarra eta izendatzailea dagoen parentesis artean. Hau izango da lehenengo integrala. Baina bigarren integralean ez daukagu hori. Eber lau izaren deribatua, eber lau iza bider lau delako. Vale, baina bai daukagu bat, gehi F, eta hori beste bideo batean ikusi dugun moduan, arko tangente itxura dauka. Arko tangente izateko gogoratu behar dugu F' bat gehi F berbi, eta hau izango da arko tangente F, gehi K. Orduan, bat, lehenengo urratsa, beste bideoan agertzen den moduan, da bat hau lortzea, ja daukagu. Bigarren urratsa, F berbi. Vale, hori lortuko dugu orain. Nola kokatu aldut nik eber lau iza F berbi izateko? Hau da, zerbait berbi. Gogoratu berretzaileak biderkatzen dira. Orduan, bi bider zer lau iza izateko. Bi iza bider bi, lau iza delako. Justu nahi duguna edo behar duguna. Zenbaki berdina. Zertarako F' lortzeko, orain hau da F, eta hemen egin dugun moduan, F' izango da E berbi iza bider bi. Orain bai. Eta konpentsatzeko erdi bat. Ez ahaztu de iza, eta ja daukagu arko tangentea, bat gehi F berbi bider F'. Orduan, erdi bat, arko tangente F. Nahi baduzue, ez da beharrezkoa, baina parentesi artean kokatu alduzue. Eta ez ahaztu, gehi K. Kontu zibili, berdinak ez dira, bakoitza bere metodoa jarraitzen du. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik, eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.